Donibane Loitzuneko Tokiko izeneko atelierra 2016an hasi zen hirien mapen ilustrazioak egiten, txuri beltzean eta eskuz. Un premier plan qui est Saint-Jean-de-Luz. Donibane Loitzunerekin hasi ginen, nahiko fite Baiona egitea eskatu ziguten gero Biarriz, Getaria eta pixkanaka 50 bat egitea iritsi gara. On est monté aujourd'hui, on a une cinquantaine de créations. Ideia originala, berezia eta ezoikoa. Eta bertako zein kanpotarrentzat gustagarria. On a cherché premièrement à séduire les locaux. Lehenik bertakoak erakartzen saiatu gara, horregatik detaile oso konkretuak dituzten diseinuak dira, soilik bertakoak uler ditzazketenak. Baina bisitarientzat ere oroigarri ederra da etxeko paretan jartzeko. Aussi le touriste qui lui va ramener un souvenir. Baina ez zuten inondik espero beren oroigarri horiek horren urruti iritsiko zirenik. Los Angeleseraino hain justu. Bertako Ruth arropa marka batean, beren Monakoko hiriko diseinuaren antz handiegia duen diseinu bat ikusi baitute. Ezagun batek bidalitako SMS batengatik jakin genuen. Jason Deluro abeslari aski ezagunarekin kolaborazio bat egin genuela ikusi zuela esan zigun, eta lotura bat bidali zigun. Begiratu nuen eta ikusi nuen jantzita duen arropan dagoen diseinua gure sorkuntzen antz handia duela. Je zoome sur l'image et je vois que le tenue en noir et blanc qu'il porte. Ikusi berri zutena sinetsi ezin da, egun oraindik ez dira ausartzen gertatutakoari izena jartzen, baina agerikoa da zer den. On dirait que c'est exactement le même design que le nôtre. Esan genezake gurearen diseinu berbera dela. Gure webean maparen zati bat handitua dugu eta zati hori dela gero arropetan ikusten dena. Et après, on paraît qu'il est reproduit sur le vêtement. Pariseko Fashion Weekean ere egon ziren kolezio honekin eta Jason Delurok ez ezik, Lia Houston eskeitarrak ere erabili ditu jantzi horiek. Honek 5 milioi jarraitzei ditu sareetan, izar amerikarrak 150 milioi inguru. Qu'on s'est vraiment rendu compte de ce cas-là. Zer gertatu zen ulertzen hasi ginenean jabetza intelektualean aditua den abokatu batengana joan ginen. Berak, sekulalakorik ez duela ikusi esan zigun horren agerikoa, horren evidentea, eta gogoeta baten ostean prozesu bat abiaraztea erabaki genuen. C'était vraiment un cas d'école, c'était quelque chose de très évident. Horrelako kasuetan normalean bi irudien arteko antzekotasunak aurkitu behar dira. Kasu honetan horren dira antzekoak ezberdintasunak aurkitu behar direla. Lehenik Rude markarekin harremanetan sartzen saiatu ziren idatziz, eta erantzunik jaso ez zutenez, Frantzia mailan prozesua hastea erabaki dute. Horretarako lehenik markak sortutako arropetako bat erosi behar izan dute, hemen prozesua hasi ahal izateko. Donc on a acheté un short. Beraz, galtzamotz batzuk erosi ditugu aurkitu genuen merkeenak eta 1.300 euro ordaindu behar izan ditugu. Et ça nous a coûté 1 300 €. Elementu gauekin guztiekin. Aujourd'hui, maintenant, on lance une procédure. Donc, prozesua abiarazi dugu eta zitazioa bidali zaie estatu batuetara. On pense ne rien avoir d'ici à septembre. Irailera arte ez dugu uste berririk izango duenik, ez dakigu zenbat irango duen honek, baina espero dugu zitazioa jasotzean gurekin harremanetan jarriko direla eta gertatu denaz hitz egitea izango dugula. Ez dugu gatazkarik nahi, badakigu askotan gertatzen den zerbait dela, talde handiek egunero lapurtzen dituztela sorkuntzak, ideiak eta uste dugu hori geratu behar dela eta adibide bat izan nahi dugu, ez besterik. Stopper ce fléau de prendre de voilà. Zentzu horretan, hainbat sortzaileen babesere jaso dute komunikabideetan izaten ari diren oihartzunari esker. On a énormément de soutien. Mezu eta babes asko jaso ditugu, hainbat sortzaileren mezuak beraiei ere gertatu zaiela erranez eta aurrera jarraitzeko eskatuz eta mezu hori guztiek, sustengu horiek indarre ematen digute esmartxa hau bururaino eramateko. On est avec vous. Bakoitzari berea aitortuz sortzen eta garatzen jarraitzeko hirien mapen barna.